Gaurko zarearen aldarrikapena gaixo dagoen presoen askatasun askatzeko izan da. Egoera honetan 21 preso egongo lirateke eta azken finean gobernuari eskatzen dioguna da ez da eskaude erreguka, ez? Bere legeria propioa aplikatzea baino ez diogu eskatzen preso hauen egoera aldatzeko eta behar bezalako asistentzia jasotzeko, ezta? Eta hori dela eta hainbat aldarrikapen eta hainbat egitarau aurreikusita daude eta gizarte osoari parte hartzeko eskatzen diogu, ez?